GeoGebraren liburu honetan, Pitagorasen teorema lehen hurbilketa egiteko hainbat jarduera elkartu ditugu. Ikaslea gidatzeko prozesu honetan, kailera bat ere prestatu dugu galdera batzuekin. Hasiera batean, tangranekin ariketa batzuk egingo ditugu. Horrela, aurkituko dugu modu bat, figura baten azalera neurtzeko beste figura batzuk erabiliz. GeoGebran, badugu aukera ere, planoak egiten aldiren mugimenduei buruz hitz egiteko. Bigarren ariketan, triangulo motak landuko ditugu. Bai, aldeen arabera, bai, angeluen arabera. Duela milaka urte triangelu gaineko ezaugarri arrozatu bat, aurkitu nuen. Triangeluak angelu zuzen bat baldin badu, eta alde bakoitzak gainea lauki bat jartzen baduzu, orduan lauki handienak beste bi laukien azalera berak. Pitagorasen enuntziatua irakurri eta gero, GeoGebran egiaztatuko dugu tangram baten bidez. Beste jarduera honekin egiaztatuko dugu aldeen neurriak aldetzen badugu ere betetzen dela. Hogeita hamasei gehi hogeita hamasei, hirurogeita hamabi. Azken jarduera honekin aztertuko dugu trianguloak ze baldintza bete behar ditu Pitagorasen teorema betetzeko. Hala, bakarrik betetzen da angelua zuzena denean.